gogoratzen naiz oso pozik, alaitasun handia, oso ondo pasatu nuen denboraldi horretan, eta niretzat izan zen pertsona moduan eta nire desarrollo pertsona bezala denboraldi oso importanteena. Behar bada profesional moduan igual aurreratu da, baina oraindik gitxi. Nire ustez laguntza handia behar du oraindik, eta gehien bat emakumeak izateagatik, bestela emakumeak edo neskak ez dute jokatuko futbola.